diagnostic. Primary power is established. Communication channels open. All systems operational. Planet Earth, October 2024. Mubile Mobility Awards. Starting. Benvenuti a Ongi e Torri. Willkommen, bienvenidos. Welcome. Electric, connected, autonomous, shared, infrastructures. The future is here, and it is smart and sustainable. Shall we live the future? Mubile Mobility Awards. Arrasalde on the Nori. Good afternoon to everybody. Ongi etorri, Mobility Awardsera etorri zazten guztioi, tabakalera eder honetara Donostian eta baita etxetik streaming bidez jarraitzen gatu izanei ere ongi etorri laugarren edizioa dugu gaurkoan. Eta dakizuenez, bi ekimen berritzaile sarituko ditugu gaurkoan mugikortasunaren arloan. Nazioarteko proiektuak izango dira eta finalista suertatu diren 6 proiektuak entzungo ditugu eta gainera ohiko sariak emango ditugu, baina ezoikoak dira mundu mailan izan ere sari ezberdinak ematen ditugu gerora. Sartuko gera xehetasunetan eta gerora esango dizuegu nola saritzen ditugu. Datorren ordu terdi honetan zera entzungo duzue hainbat ideia eta ideia horiek adieraziko digute zeintzuk diren mugikortasunaren sektoreko joera nagusiak zeintzin diren. Ikusiko dugu zer sortzen ari den gure etorkizun hurbil horretan eta aurtengoan horrez gain saio oso berezia eta interesgarria izango dugu, punta-puntako ideiak izango ditugulako bertan. 4 urtez saritu ditugu ekimen hauek eta dagoeneko lurralde honetan ezagutzen duzue Mubil zer den, baina berriro ere errepikatu egingo dugu gaurkoan. Mubil lurralde baten berrikuntza batean oinarritzen da. Lurralde batek eta berte eragileek erabakitzen dutenean elkarlanean jardutea, elkarrekin lan egitea nazioarteko mailako erreferentzia lortzeko mugikortasun, adimendun eta jasangarrian. 120 agente baino gehiago biltzen dira. Agente pribatuak, publikoak, akademikoak, unibertsitate mailakoak, denak elkarrekin biltzen dira. Eta hemen gurean dauzkagu horietako asko, zuek ordezkaritza bidele dituzu eta eskerrik asko, izan ere Mubil zuek zarete eta gaur hemen zaudete, izan ere zuen ekosisteman bi ekimen berri, bi erakunde berri hartuko dituzue. Gaur sarituko ditugun bi ekimen horiek eta aurten baditugu berezgarri batzuk ere Mubil honetan bata, pertsonen lidergoan oinarritzen da eta bestea egoitza berriarekin eta bi gauza hoietaz hitz egin nahiko nuke gure bi gonbidatu berezi hauekin eta ona deituko ditut estanatokira Mubileko presidentea eta Gipuzkoa Foru Aldundiko ekonomia sustatzeko proiektu estrategikoetarako diputatua den Ane Isausti zatoz. Hemen nire ondoan. Eta baita Igor Villarreale ere. Duela urte bete, baina apur bat gutxiago Mubileko zuzendari nagusi berri izendatutakoa. Gutxi gora bera. Ane, gogoan alduzu gure lehen elkarrizketa aspaldi izan zen, eta esan zen idan proiektu ilusiogarri batzen eukala. Mubili egoitza bat eman nahi zeniola, eta lan bikaina egin bertan, hori abian zegoen, eta orain gauzatu da. Mubil abian da, eta bertan ditu hainbat eragile, zer sentitzen duzu lorpen hau izan dakoan? Bueno, hau denon artean egin dugu, izan ere elkarlana izan da hau,
Plazer bada niretzako gaurkoan ere hemen egotia. Good afternoon to everybody, and I wish you, all of you, good luck. So let's see who's the winner today. Me preguntabas por... Galdetzen zenidanea zer sentitzen dugun, eta 2021 lehen egoitza sortu genuenean hasieran behin-behinekoa zen, baina aleta guztiz ere, Usabalen egindako ibilbide horrek irakaskuntza handia ekarri digu, eta ikusi dugu zein diren gure behar izanak, nola diseinatu behar ditugun zuk aipatzen dituzun horiek, azaldu egingo dut, izan ere hub bezitze egiten dugu, distrituaz, egoitzaz, zer da mobil huba? Mobil huba zuek zarete, gure ekosistema zarete, gure proiektu honetan parte hartzen duzuen eragile guztiak zarete. Zuei esker gauzatzen baita gure errealitate hau, eta zuei esker baikara erreferente nazioarte mailan mugikortasun jasangarrian. Horrez gain, gure artean dauzkagu gure enpresak, zentro teknologikoak, baita eragile eta elkarte ezberdinak ere. Zuek gako zaretelako hau guztia errealitate bihurtzeko. Zuek zarete, baina distriktua aipatzen dugunean, azken batean espazio fisikoaz ari gara. Izan ere beharrezkoa da, gure ekonomia hori gauzatzeko. Hainbat metro kuadro dauzkagu, eta 2021 egia da, gure lurra etzela hain emankorra, baina orain mesedez zatozte. Mobilen gure egoitzara, izan ere asko garatu da, eta bertan gako diren hainbat proiektu diseinatzen ari gara. Ez baterako bikonteke proiektua, zibetek proiektua edo teknalia proiektua besteak beste. Gure egoitza, aipatzen dugunean, egoitzan bertan, Antonelak esaten zuen bezala, bertako pertsona guztiak batzen dira. Guk badaukagu dagoeneko proiektu bat eta talde motore bat dagoeneko bertan daudenak, bertako kudeatzaileak ere egoitzan dihardute eta aurki espero dugu enpresa ezberdinak ere erakarriko ditugula eta baita City Science Lab bera ere gure artean izango dugula MIT-rekin lankidetzan. Eta laborategi hori ez hitz egiten dugunean, badakigu hauek ezinbesteko pieza direla gure estrategiaren barruan. Izan ere, haiei esker zerbitzuak eskain ditzakegu. Zerbitzu hauek aurreratuak dira, cutting edge ingles esaten den bezala, eta horrela zerbitzu multzo oso bat eskatzen dugu gure mobil hub osoan, eta gure eragile guztien artean portfolio osatu aberats bat eskaintzen dugu, eta horri esker gure helburutik pixka bat gertuago gaude. Mugikortasun adimendun eta jasangarrian erreferente izateko helburu horretatik gertuago. Urtebete daramazu gure erakundean nola laburtuko zenuke esperientzia hau? Eta eskerrik asko. Si tuviera que calificarlo... Hitz bat esan beharko banu baikortasuna, optimismoa erabiliko nuken. Izan ere, bertan talde bikaina daukat, lantalde zoragarria daukat, bertan Cesar, Aitor, Amaia, Ainoa eta Anerekin batera mobil sortu da. Ideia batetik errealitate bihurtu da. Eta horrez gain, dagoeneko mobil zenterreko egoitza berrira mugitu gara eta espero dugu urte amaierarako bertan egongo direla gainerako enpresak ere. Horrez gain, oso gertuko dugun kolaboratzaile enpresa sare oso bat daukagu eta hiekin batera oportunitate aukera berriak lortzen ditugu. Bisitak egiten ditugu elkarren artean, elkarrekin hobeto ezagutzeko eta gure lankidetza sustatzeko. Horrez gain nazioarteko erosleak ere gerturatzen zaizkigu gure industria ehuna ezagutu nahi dutenak eta gure harreman horiek sustatu nahi dituztenak eta azkenik, orain dela urte batzuk, enpresa batzuk batu ginen talde gisa, mugimendu gisa, eta horrek ahalbidetu egin digu ate ezberdinak, ate garrantzitsuak zabaltzea nazioartean. Eta ezin dut ahaztu aurtengo Mobility Expoa. 4. aldia izan dugu aurtengoa, eta aleta guztiz ere badakigu oraindik ere garrantzitsua dela honetan errutzea. Aukera asko daude, eta baikortasuna aipatu duzu, gaur epaimaiko kide izan zara goizean, eta zer esan diezagukezu 4. edizio honeta, zein sentsazio daukazu? Itxaron beharko da, sariak ezagutu arte, baina baikortasunerako motibo gehiago jaso dut gaur goizean. Ikusi dugu, benetan, aukera horien bila dabiltzan pertsonak izan ditugula, bertan mugikortasun hori bideratu nahi dutenak eta pasioz jarduten dutenak atzetik. Zatu gitzake, urtetik urtera, proposamenak gero eta gehiago, internazionala baita gero eta gehiago, eta guri, juraduai, gero eta zailago jartzen digute erabakitzen. Carácter. Esto hay que es lo que hay que tener.
Bai, izan ere, ekintzaile izateko beharrezko ezaugarriak bete behar dira, noski. Hane, beste galdera bat, 2050 daukagu hortzi mugan, eta hor 0 karbon erabili beharko dugu. Deskarbonizatu behar dugu gure lurra. Badakigu hori zer den, ez da, egungo CO2 isuri guztiak, bai ibilgailuek, bai lantegiek emititzen dituztenak, eta gure munduak daukan sistema naturala bera, hau da, hori xurgatzen duten zuaitz guztien baturak 0 ematea nahi dugu. Hori bilatzen dugu 2050erako. Hori da, gure hortzimuga, horizontea, hori lortu nahi dugu. Baina zer ikusten duzuzuk hanen 2050ean? Nola ikusten duzu gure lurraldea? Eramagaitzazu ara. 2050 urtea Gipuzkoan. Uste dut bide honetik goazela, eta gure lurrak ongizate sozial bikaina izango duela. Oraingoa ona bada hobetzea lortuko dugu, eta gainera garrantzitsua da gizarteak hori horrela sentitzea. Erabateko ongizatean bizi dela sentitzea. Horretarako gure ekonomia sustapenetik, nik buruan daramadan txapela horretatik oso argi dugu ezinbestekoa dela aberastasuna sortzea, ekonomia sendo hori lortzea. Izan ere, aberastasun horrek ahalbidetuko digu guri ongizate horretaz hitz egitea. Horregatik, etorkizuneko Gipuzkoan mobilen gisako proiektuak izango ditugu eta beste hainbat lagungarri izango direnak. Beti aipatzen dudan moduan, lankidetza publiko-pribatua behar dugu. Denek elkarrekin lan egin behar dugu ongizate sozial hori lortzeko. Zu klima aldaketa aipatu duzu, noski. Trantsizio ekologiko batean bizi gara, baina baita trantsizio demografiko batean eta trantsizio digital batean ere teknologia berriak eureganatu behar ditugu. Eta zentzu horretan, sinetxitan nago, mobil gisako proiektu hauek lagundu egingo digutela erronka hoiei aurre egiten eta erronketatik aukerak sortzen eta 2050ean espero dut aukera hoiek gauzatu egingo direla eta ukigarri izango direla. Benetan, ongizate integral batean gaudela, altua dana, gaur egun ere egoera ona daukagu zentzu horretan eta hori mantentzea eta hobetzea, eta batez ere gizarteak horrela sentitzea. Eta ekonomia indartsu bat behar dugu hortarako, eta ekonomia indartsuri gaur egun daukagun hori mantendu behar dugu, eta ekonomia berriak sortu, oraindikan gehiago indartzeko. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, benetan merezi duen etorkizunean sortu beharko duguna 0 karbona, baina 0 desberdintasun, eta gainera ongizatea eta ekonomia nik bizi nahi dut etorkizun horretan. Eskerrik asko bioi. Vamos al corazón de la gala. Eta goazen orain galaren bihotzera. Eta orain bai sariak aipatuko ditut eta azalduko ditut. Bi sari hauek ez dira bakarrik bi enpresa edo startup berritzaile berriak gure sarera ekartzeko eta gure ekosistema aberazteko. Elkarrekin proiektuak garatu ere egin nahi dugu. Eta bi sari emango ditugu horretarako, lehena eta bigarrena. Eta sari bakoitzak bi atal ditu. Bata sari ekonomikoa da, bere horretan. Epaimaiak erabaki duelako, proiektu honek potentzia garritasuna handia duela, eta besteak baldintzatuta doa izan ere, startup horrek bertako mugikortasun enpresa batekin batera lankidetza bat sortu beharko du teknologia hori garatzeko. Bi atal daude sarian bertan. Hau da, ekosistema osatu nahi dugu, berrikuntza bilatzen dugu, baina lankidetza indartu nahi dugu. Epe luzerako lankidetza sarri batzuk normalean talonario bat entregatzen oinarritzen dira, baina gurean ez, geure ganatu egin ez dute, gure gana ekarri eta lankidetza hori sustatu. Hori da gure sarien filosofia. Datu labur batzuk eman nahi nizkizueken deialdi honen inguruan eta jarraian gure epaimaia aurkeztuko dut. Bueno, guk gure deialdia maiatzaren 8an atera genuen eta ekainaren 21an itxi. 56 proiektu jaso ditugu. Lehen urtean jasotakoen bikoitza. Eta ikusi dugu, abia puntu horretatik handituz joan garela, oso datu garrantzitsua, baina are gehiago dago. Gero eta proiektu nazioarteko gehiago gerturatzen dira. Eta hori da gure borondatea, nazioarteko izan nahi dugu. EAEko eta Nafarroako 8 etorri dira, Espainiako gainerakotik 25 eta Europako gainerakotik 23 proiektu jaso ditugu. Lorpen handia izan da edizio honetarako. Dakizuenez, lan ardatz ezberdinak daude, tipologia ezberdinak, mugikortasun tipologia ezberdinekin lan egiten dugulako. Eta proiektuetako asko izan daitezke tipologia batekoak edo bat baino gehiagotakoak.
Hori gogoan izanik, gure aurtengo estatistikak oso garrantzitsuak dira. Izan ere, proiektuen 50% sare elektrikokoak dira. 50%koa mugikortasun konektatutakoak dira. Hoiek dira talderik handienak. Azpiegiturari loturakoak 29 dira, partekatuak 27 eta gutxien mugikortasun autonomoak jaso du 20%rekin. Hau da, 6 finalista dauzkagu, azken batean 2 irabazle, sare honen kide izateko aukera izango dutenak, eta gainera beste sari gehigarri hori izango dute lankidetza hori garatzen baduten. Epaimahaira goaz orain. Bertan, esparru ezberdinetako liderrak dauzkagu. Gure departamentu ezberdinetako liderrak daude. Eta gero baten bat ere deituko dugu, ona oholtzara, ona etorri direla baliatuz. Eta orain txalo, bero bat, Carolina Rodríguez. Carolina aurten ere gurera etorri da. Bera da, Enisako sustapen zuzendaria, dakizuenez, Enisa Industria eta Turismo Ministerioaren erakunde bat da, eta ekintzailetza berritzailea finantzatzen laguntzen du. Jokin Lopetegi ere urtero etorri da, eta guretzat zutabe garrantzitsua da. Garapen korporatibo eta negozio berriko zuzendaria da berakafen. Luis Alonso, MIT City Scienceko ikertzailean da, gero egingo dugu elkarrizketa. Marisa Arriola ere zutabe garrantzitsu guretzat. Bik Gipuzkoako zuzendari nagusia da, ezinbestekoak guretzat denean laguntzen digulako. Gainera oso ikuspegi berezia dauka, badaki ekintzaile berritzaile hauek nola kontratatu. Hemen ekintzailetzan jardune baduzue hitz egin, hile zuriko emakume honekin. Gure zutabe garrantzitsu denak gero hitz egingo dugu arekin. Nosin Omar, Abi Grupen sortzailea eta presidentzia da. Bertan mugikortasun elektriko eta baterien gaia lantzen duten. Gero egingo dugu elkarrizketa, honi ere Yolanda Perez ere gurean dugu. Bi startup eta hub enpresaren zuzendaria da Banko Sabadellen. Txalo bero bat denontzat. Un gran jurado y Epaimai bikaina daukagu, eta MIT-kin hasiko gara. Badakigulako marka horrek distira berezia duela. Zer egiten du MIT Gipuzkoan etorri zaigu gurera? Akordio bat sinatu dugu. Eta horretaz hitz egingo dugu, Luis Alonso, zatoz dutara. me gusta que esperes que te dé el go. Oso ondo. MIT City Science. Bostonen dauka egoitza nagusia, eta bertan dauka headquarter hori, eta bertan saiatzen zarete, hiriak hobetzen. Horretarako lan lerro ezberdinak dauzkazuela. MITik mobilekin akordioa sinatu du City Science Laba ekartzeko ona Gipuzkoara. Hemen ez duzu hiri bakarrean lan egiten. Aitzitik, fokoa lurralde osoan jartzen duzuen. Eta hori oso interesgarria iruditzen zait, izan ere, territorio edo lurralde guztia hartzen duzu. Zergatik lurralde osoa? Bueno, lehenik eta behin esan MIT-rentzat privilegio handia dela. Hemen Gipuzkoan lan egitea eta zuekin akordio, hitzarmen hori izatea. Zergatik Gipuzkoa? Bueno, iruditzen zait Gipuzkoa bera oso lurralde berezia dela. Gainerako lurraldeetan begiratzen dugunean erronkak zein diren, batez ere, lehen aipatutako erronka horiek neutraltasuna hitz egiten da. 2050ko neutraltasun klimatikoa, Europar Batasunak bideraturikoa. Eta gisa honetako erronkak dauzkagunean normalean, hirietan jartzen dugu fokoa, hiriek eragin handia dutelako, eta gainerakoan, lotarako hiriak egonek dira, baina Gipuzkoan ez da alakori gertatzen. Gipuzkoan lurralde kohesio handia dago, eta beraz, eragina bera ere lurralde osora edatzen da. Adibide bat, mugikortasunean CO2 isurpenen 42% mugikortasunak eragindakoak dira, eta hori lurralde mailan mugitzen diren langile horiek isurtzen dute, normalean ibilgailu pribatua erabiltzen dutelako. Nola lagunduko diguzu? Nola murriztu dezakegu CO2 hori? Eta nola murriztu auto ibilgailu pribatuaren erabilera? Zer egingo du Labak? Gu denon artean lan egiten ari gara horren alde, eta denak elkarrekin egin behar dugu, elkarrekin ikasten ari gara. Eta ze ikasketa egiten dugu? Lehenik ikasteko datuetan eta evidentzietan oinarritutako tresna sortu behar da. Eta horri gero galderak egin digital twin bat izan daiteke edo biki digitalak. Baina guk hor badaukagu modelo matematiko bat galderak egiteko. Egoeraren inguruko galderak egingo dizkigu, ikusiko dugu zer funtzionatzen duen eta zerk ez. Eta horri, gero, Ipar Amerikan zaten da what if eszenario hori agertzen da. Hau da, what if, ondo ulertu dadin errepikatzen dut. Zer gertatuko litzateke baldin eta
Bueno, zer gertatuko litzateke, lurralde honetan, gure eredu honetan, politika publiko bat abiaraziko banu, edo azpiegitura bat jarri, teknologia bat abiarazi. Horrek eragin sozioekologiko bat emango digu eta horren araberako erabakiak hartu ahalko ditugu. Ikusi dut hor baduzuela entregagarri bat mai gainean eta bertan, mugikortasuna, enpresan mugikortasuna aipatzen dela dakizuen, ez? Orain, 100 langiletik gorako enpresek mugikortasun plan bat behar dute gaur egun. Zertan zabiltzate, zer pilotatzen ari zarete, Gipuzkoako enpresei hobetzen laguntzeko. Ez dakit entregagarria den, baina bai da proiektu bat. Oso aurretuta daukagun proiektua da gure plataforma digitala. Izan ere iruditzen zait lege hau bera interesgarria dela. 100 langiletik gorako enpresa horiek bere mugikortasun plana izatea, baina enpresa horiek azken batean ez dira hain handiak. Zer gertatuko litzateke? Enpresak elkarrekin lanean jarriko balira eta esango balute, hemen ingurumarian edo poligono industriala partekatzen dugun enpresa guzti hauek mugikortasun plan bera partekatuko bagenu. Horrek esan nahiko luke, enpresa ezberdietako langile horiek enpresako autobusa parteka dezaketela, edo auto berean joan, edo eta behar bada coworking espazio bat izan dezaketela, ez poligono horretan bertan, baina behar bada bai gertuko lekuren batean. Horrek malgutasun handia emango digu eta enpresei elkarren artean koordinatzen lagunduko die. Enpresen eragina murriztu eta ingurumen eragina hobetu. Oso interesgarria, hau ez diezue enpresei helarazten. Pentsatzen dut aldundiari emango diozuela gero lurraldean abiaraz dezan. Bai, guk horretarako lankidetza dugu Gipuzkoako foru aldundiarekin eta beste hainbat proiektu ere baditugu, baina 2 minutu baino ez dauzkat denak aipatzeko, ez naiz gehiegi luzatuko. Bai, hemengo ikasleei zuzentzen naiz orain, badakit ilusio handia duzuela MIT-rekin elkarlanean jarduteko. Jokatu ondo zuen kartak eta behar bada lortuko duzue beren laborategietan laguntzaile lanen bat izaten. Eskerrik asko. Vale, quiero saludar a las escuelas. Eta orain gurean dauzkagun unibertsitate eta eskolak agurtu nahi nituzke badakizuenez, guretzat oso garrantzitsuak dira eskola horiek. Eta gainera, gaunbidatu egiten ditugu urtero. Aurten mezu bat helarazi nahi diegulako. Esango dugu, izan ekintzaile mugikortasun adimendun eta jasangarrian egin lan ingurumenaren alde da zure alorretik dera delako ere ingenieri izan nahi baduzu ero baita pilotu izan nahi baduzu ere pentsatu izan buruan mugikortasun jasangarri hori zero isuri izan dezagun 2050 urte horretan. Hemengo ikasle gonbidatuak aurkeztuko ditut orain. Innobandiz Deustuko Unibertsitatearen berrikuntza eta ekintzailetza programa da. Bertan irakasten da ekintzailetza eta askoz gehiago ere. Bai, noski 15 urte, baino gehiagoko ibilbidea duen. Non dago Innobandiz hemen aretoan, altxa eskuak hor zaudete. Bertan daude ikasleak eta irakasle bat. Horrez gain Gasteizko Ingenieritza Eskola, 4. mailakoak, 30 bat ikasle ditugu, altxa eskuak. Etorkizuna ingenieriana da, ez da? Ez? Iruditzen zait, ingenieriek etorkizunean esanai handia izango dutela eta asko dakitela gaurko gaiaren inguruan. Horrez gain Gipuzkoako Ingeniaritza Eskola ere, Moto Student Elektrikeko taldean, non dago? Zer egiten duzue Moto Student horretan, zer da lehiaketa bat? Esango diguzue? Una moto eléctrica, ¿vale? Motor elektriko bat. Motor elektriko bat sortzen dugu 2 urtean behin. Hutsetik hasita. Zeuen eskuekin egiten dugu, bai? Hutsetik hasita egiten dugu. Erakundeak, kasu honetan, motorra ematen digu eta balaztak, frenoak. Gainerako guztia guk geuk garatu behar izaten dugu. Zer egiten duzuen motorrarekin? Lehenik eta behin berritzen saiatzen gara. Guk proiektu asko dauzkagu, erabiltzen ditugu material berriztagarriak eta baita mugikortasun elektrikorako gailu ezberdinak. Guk bateria elektrikoak erabiltzen ditugu esate baterako.
Eta gure lanen garapenean ikusten dugu nola maneiatu motorra, karga nola banatu, eta gauza horiek guztiak ikasten joaten gara, ibilbide honetan, hori da oinarria. Gero, Aragoira joaten gara, motor lanera, eta bertan munduko unibertsitate ezberdinekin lehiatzen gara. Irabazi duzue? Ez. Barkatu, urtero galdera lazgarri hau egiten dut, baina orain iritsi zarete. Zein da rankina? Zein da posizioa? Bueno, egia esango dizut edo erantzun polita nahi duzu. Txalo bero bat, gure ikaslentzat. ¿Sabíais que se hacían esos? Ezagutzen zenuten, egiten zirela prototipoiek eta Aragoi lehiatzen zirela, oso interesgarria, ezta? Bueno, orain, hemen daukagu Teknumeko unibertsitatea ere, eta eurak ere hemen, non dago e-racing detectum? Hemen altzaudete. Teknumekoak, hor zaudete, oso ongi. Zer egiten duzu Teknumen? Labur. Con el micro. No es como las motos, pero Motorren antzeko proiektu bat dugu, baina guk autoa egiten dugu. Urtero auto berri bat ateratzen dugu. Elektrikoa da? Bai, elektrikoa noski. Eta gero, udan, herrialde ezberdinetan lehiatzen gara. Ez dizuet galdetuko irabazi ote duzuet, ez diolakoa xola. Txalo handi bat zuentzat. No ganan. Hay que... Ez dute irabazten, laguntza behar dute. Iaz, hainbat unibertsitate ahaztu zitzaizkidan eta aurten galdetu beharrean nago. Bada hemen beste unibertsitaterik aipatu ez dudanik? Ez? Ederki ba. Etorri zareten guztioi, mila esker etortzeagatik. Eta orain, 6 finalistak entzungo ditugu, eta ikusiko dugu zein garapen ari diren egiten sektore honetan. Eta gure agenda honakoa izango da. Ordena alfabetikoan antolatu ditugu, enpresa bakoitzak edo startup bakoitzak 3 minutu izango ditu eta segunduak hortxe pantailan ikusiko dituzue, hori ziurtatzeko. Horrez gain, publikoak galdera bat edo 2 egin ahal izango ditu eta aurrera joango gara. Ingelesez izango baldin bada hitzaldia, pinganillo hitza esango dut eta nahi baduzue itzulpena jarraitu ahal izango duzue, aldi bereko itzulpe sistemaren bidez. Eta hasi egingo gara. Prest zaudete denok? Ea lehenengoa. Norvegiara joango gara oraingoan eta hemen proiektu bat ikusiko dugu hirietako garraio publikoa optimizatzeko. 5.000 bitarterako bizale bitartekorako behar bada ez dituzte hainbat baliabide infrastrukturak egiteko. Eta honek Aziz Txibi izena du erakunde honek eta Joe Aviland. Hey, 4 years ago when I was leading the public transport. Duela 4 urte, bidaiarien garraio arloko zuzendarian nintzen Norvegiako Bergen hirian garraio publiko sistema barruan. Eta hor, etzen galdetzen, autobusak benetan jendeak joan izuen lekura joaten ote. Zen, benetan joaten dira. Bertan, batzuek autoa ebiltzen zuten, eta beste batzuek autobusak erabiltzen duzten. Eta ikusi genuen zeintzuk ziren norabiderik onenak, baina guk oso ezagutza txikia geneukan horren inguruan. Izan ere, baldin badakigu zehazki, jendea nora mugitzen den, orduan, ohitura horiek bideratu ditzakegu. Eta horretarako software bikaina daukagu. Software horrek optimizatu egin dezake sistema bera, eta bertan albidetu dezakegu, benetan orduan iristera, baina ez dakigu oso ondo sistema osoa hartzen ote duten. Eta horretarako planifikazio bat behar dugu. Eta planifikazio Data, interviews with people, ezinbestekoa da datak izatea, elkarrizketak izatea, datuak izatea, eta azken emaitza zein izan da? Badakigu bertan eragingarria ez den sistema bat daukagula, eta hori aldatu egin nahi dugu. Guk hiriak ahaldundu nahi ditugu, eta beren planifikazioa hobetu nahi dugu, predikzioak hobetu nahi ditugu, erreaktiboak izatetik haratago, teknologia ezberdinak haratu nahi ditugu. Guk Norvegian 60ko talde bat daukagu, eta haiei esker garatzen ari gara software hori.
Lehenik eta behin, guk badaukagu Explore modulo bat, eta bertan honek datu horiek garatzen laguntzen du. Eta guk horretarako GPS. datu ezberdinak erabiltzen ditugu. Erabiltzen ditugu mugikortasun datu ezberdinak eta denak jartzen ditugu bertan, eta hor oso garrantzitsua da hori egite. Eta bigarrenik erabiltzen ditugu gure datu horiek predikzio ezberdinak egiteko. Jakiteko zeintzuk diren punta-puntako orduak. Esate baterako Birminghamen guk algoritmo bereziak erabili izan ditugu bertako partida egunetan jendeak zein mugimendu izango ote lukeen aurre ikusi ahal izateko. Horrez gain, informazio horiek, etorkizuneko predikzio horiek hartzen ditugu eta garraio publikoko sistema optimizatu bat garatzen dugu. Eta bertan ikusten dugu herriak zenbateko gastua erabili beharko duen. Eta badakigu nola aurreztu daiteken kostua, eta bertan bertako gasen 25% bera ere aurreztu daiteke. Asistubik aldatu egin du garraio plangintza. Oso zaila izan ohi zen, baina erraztu egin dugu. Klik batekin, software batekin, planifikazioa egin daiteke. Eskerrik asko. Stay with me, stay with me. Eskerrik asko, baina hemen, gera zaitez nirekin. Geratu hemen bertan. Galderarik bai, Joanentzat? Baduzue galderarik? Galdera bat, baina egin ozen, mikrofono erabilita. Hitz egin ozen, eskerrik asko, zure aurkezpenagatik, iruditzen zait lan bikaina egiten duzuela. Niri, iruditzen zait, baita hiri ertainetan ere etorkizunean mugikortasun aukera ezberdinak izango ditugula, ibilgailu autonomoak, ultra harinak diren ibilgailuak, eta zuek modalitatean iztasuna kontuan hartzen duzue mugikortasun moduetan oso galdera ona. Garraio publikoa ez da bakarrik autobusen linea ezberdinekin osatzen. Badakigu garraioa aldatzen ari dela, eta garraio hori aldatu egin behar dela ere. Mugitzen ari den jendea daukagulako, eta beraz hor optimizazioan garatu behar dugu. Eta erabaki behar dugu non zauden eta nora jo nahi duzun. Eta bertan behar bada, oinez egin beharko dugu zati bat, gero autobusa hartu, gero eskuterra erabili, azkenean garraioa konektatuta dagoelako. Eta beraz guk garatu egin nahi ditugu sistema hauek, eta implementatu egin nahi ditugu bai autobus konpainietan, eta abar, hau da, guk mugimendu osoak, mugikortasun osoa aztertzen dugu. Beste galderarik badago, Joanentzat? Bestela urrengo, badago, bigarren galdera bat, hor atzean zuretzat. Egun oso egon inteke hemen galderei erantzuten, eta atsegin handiz gainera, bai oso interesgarria baita. Zenbat hiritan operatzen duzue dagoeneko? Momentuz, 10 hiritan operatzen dugu. Baina azken ostiralean, beste bat gehitzen da. Eta azkenean, guk lan egiten dugun 7 hirietako bat, azkenean Vitoria, Gasteiz bera da. Eta gure teknologia garatuko dugu Gasteizekin. Guk beraiekin akordio bat, hitzarmen bat daukagu, eta teknologia bera erabiltzen ari gara 7 hiri ertainetan. Norvegian, Lituanian, Suezian. Bueno, eskerrik asko. Eta badaukagu hor, 3. bat, eskerrik asko. Galdera bat daukat zuentzat. Nola garatuko da zuen eredua urteetan? Hau da, zuek garraioa aurre ikusten ari zarete, eta garatu egingo da, eta aukera dagoen bakoitzean garatu ahalko duzue, edota plangintza finko bat egingo duzue. Zuen irtenbide honek urte ezberdinetarako balioko du, edo garatu ahalko da, badira, predikzioak aldatu egin ahalko dituzuenak? Edota, mugimendu jakin batzuetan behar bada sistema bera garatu egin ahalko da haratako? Mugikortasuna etengabe aldatzen eta neurtzen ari gara. Eta hor mugimendua neurtzen gabiltza. Etengabe badakigu guztia garatzen ari dela. Eta beraz hor
eredua aldatu egin beharko dugu, eta neurtu egin beharko ditugu, aurre ikusi egin beharko dugu gure lerroak zeintzuk diren, ikusi beharko dugu autoa partekatzeko aukerak zenbaterainokoak diren, baina oraingoz egiten duguna da neurtu. Ni su evolución. Eso es lo que hacemos nosotros, mantener constante la presión a lo largo de toda la vida de la batería gracias a un nuevo y revolucionario sistema de compresión patentado a modo de cinturón basado en la utilización de materiales inteligentes superelásticos. Somos capaces de... Gai gara, gure baterien eraginkortasuna 150%an handitu ahal izateko. Hori guztia bertako efizientzia energetikoa konpromisoan jarri gabe, kosteak handitu gabe, eta bertako erabilera hobetuta. Teknologia hau moduluetan balioztuko dugu, bateria pak ezberdinetan, eta orain, esperientzia pilotuen bila gabiltza sektore ezberdinak bideratu eta produktu hau merkatura edatu ahal izateko. Gure teknologia, bai litiozko egungo baterientzat, baita emergenteak diren gainerako baterientzat hemen ere badaukagu minanon horretarako ekimen berezi bat. Bateria horientzat ere baliagarria izango da. Mugikortasun elektrikoa eta biltegiratzea ezinbestekoak dira eta badakigu horren erronka handia izango dela. Abiarazi besterik ez dugu egin gure bidea eta atsegin handia izango litzateke gure teknologia hobetzen jarraitzea mobilekin batera. Eskerrik asko. Habéis visto un cinturón? Gerrikorik ikusi duzue? Gerriko batek neurtzen eta kontrolatzen du bertako presioa, bateriaren presioa. Javierrentzako galderak, 2 onartuko ditugu, gainerakoa koktelera doa. No? Ninguna pregunta. Ez dago galderarik, nik badaukat bat. Esan duzu, gerriko horrek, beste ekarpenen artean neurtzen lagunduko digula zenbat erabilera duen bateriak berak. Nola egiten du hori? Gaurkoz neurketa horiek algoritmoen bidez egiten dira, baina era berean bateriek dauzkaten neurketak ere erabiltzen dira. Voltajea edo intentsitatea esate baterako, baina erdin mailako karkekin edo eta rango ezberdinetan prezisio hori ez da oso zehatza, ez da behar adinakoa. Baina bat belt sistemaren bidez, ez ditugu sentsore gehigarriak behar, baizik eta material adimendunak berak, bertako presioaren eta bateriaren egituraren informazioa ematen du eta algoritmiari ematen dio bertako osasuna hobetzeko bidera. Badago beste galderarik hor badaukagu bat, bikain. Arratsaldeon. Josu, Zidioteketik. Zelden gainean jartzen den presioa dinamikoa da, aldatu egiten da, zelda bera edo gelaska zahartu ala, nola ejekutatzen da presio hori?
gure helburua ez da presio handitzea, baizik eta presio hori konstante mantentzea. Zertarako? Material adimendunak erabili nahi ditugulako eta euren ezaugarri nagusia supermalgutasuna da. Badago besterik? Beste galdera baterako tartea dugu. Ni moto estudentekoa naiz, eta berriki probak egin ditugu bateriekin, eta zuk esaten zenuen moduan, bateriak zabaldu edo testutu egiten dira karga bakoitzeko. Galdetu nahi nizun, ea hau aplikagarria den autoetara edo gainerako ibilgailuetara, autobus, motor eta barretara. Oraindik behar bada ez du ze fabrikatu, baina ze irismen dauka teknologia honek. Teknologia hau litiozko baterietara aplikatu daitezke, kimika ezberdinak erabiliz. Ez naiz xehetasun guztietan sartuko eta formatu guztietan sartuko, baina bai baliatu nahi dut aukera hau, esateko baliagarria dela emergenteak diren teknologia horietan, solidoetan, esate baterako horiek presio gehiago behar dutelako. Eta momentu honetan, aplikatzeko puntuan dagoen teknologia bat garatzen ari da, eta hasi dira presio hidrostatiko erabiltzen duten sistemak, eta hor bertan presio ezberdinak ere kontuan hartu beharko genituzke solidozko bateria hori entzatere. Eskerrik asko, gainerako galdera koktelan egingo dizkizugu. Txalo bere bat Javierrentzat. Eta orain Madrilera goaz, jarraituko dugu berrikuntzaren ibilbide honetan, eta bertan dronez hitz egingo dugu, jaun Andreok, berritzailea den teknologia daukagu. HB Drone Energy du izena konpainia honek, eta Marcos González daukagu gurean. Buenas tardes. Arratsaldeon. Zenbat dron ikusten dituzue egunero, edo ikusi dituzue gaur? Segurazki bat ere ez. Baina, Espainian 80.000 dron baino gehiago daude eta ikusi ezarren gure eguneroko bizitzaren parte dira. Ikuskapen industrialetan erabiltzen dira, sutea kontrolatzeko, edota hondartzetako soroz lanak egiteko, galdutako pertsonak bilatzeko, eta etorkizunean baita Amazoneko paketak entregatzeko eta aerotaxi eta leku batetik bestera garraiatzeko ere baliatuko dira. Hala eta guztiz, drone garbiak elektrikoak direnak arazo bat dute, beren autonomia baterien araberakoa da. Eta bateria horiek ez diete ordu erdi baino gehiago egan egiten uzten. Horrek esan nahi du, azken batean, pertsona bat bilatzen ari bagara, esate baterako zer gertatzen da? Bilaketa eten behar dugu, drona jaitsi, bateria berria jarri, aldatu, eta azkenean, zer gertatzen da? Honek ondorio lazgarriak dauzkala. Marcos González naiz, eta HB Drone Energyko marketing arduraduna naiz. Azken 5 urteetan, lortu dugu, hegaldi denbora, 3 koizteko gaiden soluzio bat garatzea. Eta hori, hidrogenoen teknologiari bidez egiten dugu. Hidrogenoa eta oxigenoa batzen ditugu elektrizitatea sortzeko. Badakizue zein den honek sortzen duen hondakin bakarra? Gure hondakin bakarra ura bera da. Beraz, teknologia disruptiboa da, erabat, eta gure operazioen errentagarritasuna hobetu dezake eta dagoen eskari horri erantzun. Efizientzia hobetzen du, pertsonak bilatzerakoan esate baterako, edota negozio modelo eredu berriak garatza esate baterako paketeria entregatzea. Dagoeneko 15 dira Espainia, Italia, Frantzia eta Alemania bezalako herrialdeetan gurekin harremanetan jartzen direnak. Ari gara dron horiek garatzen. 2 multinazionalekin lan egiten dugu eta espero dugu laster gure dron berri horiek abian izatea. HB Drone Energyn oraina hobetzaz gain mugikortasuna arina eraldatzen ari gara. Eraginkorragoa, errentarriagoa eta garbiagoa izan dadin. Eta uste dugu, hori egiteko lekurik egokiena, hauxe dela, Gipuzkoa. Bertako enpresa eta zentro teknologikoekin lanean. Eta baita mobileko egoitza berarekin eta planta berarekin ere. Beraz, hemen zaudetela baliatu nahi nuke. Eta 2050ko helburu hori hortzimugan jarriz galdetu nahi nizueke. Lagunduko diguzue 2050ko helburu hori lortzen mugikortasun jasangarrian. Eskerrik asko. Gracias, Marcos. Pregunta sobre esos drones. Mil esker, Marcos. Badago galderarik hidrogenozko dronen inguruan hor badago bat. Nola lortzen duzue hidrogenoa? Eta
segurua da teknologia hori erabiltzea? Lehenengo galderari dagokionez, oso erraza da. Telefonoa hartu, deitu Air Liquide, Linde edo horrintzaile bati eta nitrogenoa lortzen dugu. Hori da modurik errazena. Baina enpresa bat baldin baduzu, segurenik hidrogeno gehiago beharko duzu, zuk sortu. Oso erraza da, hidrolizatzaileak diren makinak daude, eta edonork etxean izateko modukoak dira. Zuk hori abiarazi eta hidrogen eskura dugu. Eta gainera etorkizuna mobilek dagoeneko ikusi du. Mobilek planta hori garatuko du hidrogenozko piloiek sortzeko. Etorkizuna hidrogenoa da. Dagoeneko badira Madrilen hidrogenoa erabiltzen duten gasolinderak eta hau herrialdean zehar haziz doan joera da. Eta hemen ere lortuko dugu aurki. Horrez gain, bigarren galderari dagokionez, oso segurua da hidrogenoa. 100 urte baino gehiago igaro dira eta ez da inolako arazorik izan. Enpresak erabiltzen dute, mugikortasunean erabiltzen da, eta baita beste sektoreetan ere, ez da arazorik egon. Hidrogenoaren atoma txikiagoa da, eta horrek esan nahi du, gasa dela praktikoki. Ez dago inolako arazorik. Eta guk, esate baterako mugikorrean dauzkagun bateria horiek, inseguruagoak dira hidrogenoa bera ere puztu egin daitezke, lertu egin daitezke, hainbat bateria lertu izan dira. Hidrogenezkoak seguruagoak dira egungo bateriak baino. Erre ditugu bi galdera horiek. Baina hirugarrenik baldin badago aukera emango diogu. Badago gori-gorian dagoen galdera bat. Datorrela. Eta gainerakoak koktelerako. Eskerrik asko, aurkezpenagatik. Nik galdetu nahi nizun hidrogenoaren inguruan. Ulertzen dut zuen ekimena Toyotak bere garaian aurkeztutakoaren antzekoa dela. Hidrogenoz zebilen auto bat aurkeztu zuenean. Baina ze eskalagarritasun dauka hidrogenoak hegaldi autonomian gaur egun? Hobetu daiteke, mugatuta dago bere erabilera? Ez da Toyotak erabiltzen duen teknologia bera, gurea txikiagoa delako, dronetarako da, baina guk 3 bider luzatzen duenean denbora esan dugunean bere pixua zari gara. Izan ere, hidrogenak pila bat ematen digu, baina autonomia ematen digu bertako deposito horrek, biltegiak. Biltegiaren arabera, gure konbustio motorren antzera zenbat eta hidrogeno gehiago eduki gure bateria barruan hegaldi orduak handiagoak izango dira, luzeagoak izango dira. Eta hor, pixuak berak ere eragin handia izan ohi du. Orduan guk hori egiten dugu, pixua eta denbora luzera paretu. Eskerrik asko, gainerakoa koktelerako, aurrera goaz. Vamos a Turquía! Eta guazen orain, Turkiara, jaun Andreok. Ingelesezko hitzaldia datorkigu. Autoa gero eta konektatutago daude eta zibererasoen arriskua handiagoa da. Badakizue 5.000 milioi dolar galtzen direla urtero zibererasoetan, arazo benetan larria da, baina badaukagu horretarako irtenbide bat. Hemen daukagu Zetin Bozifotlu Niukin Turkiatik. Ladies and gentlemen. Jaun Andreok, dakizuenek gaurko teknologia konektatuta dago. Eta konektatuta dagoen guztia, zibererasoetara edo lapurreta saiaketara irekita dago. Azken 5 urteetan, eraso hauek 5.000 milioi dolarreko kostua eragin zioten automobilgintzari. Eta bertako enpresai eta norbanakoei. Eta guk, Niukin, hori aldatu egin nahi dugu, eta ekosistema seguru bat sortu nahi dugu. Horretarako gure plataforma bat daukagu, eta giltza digital bat ere bai, eta adimen artifiziala erabiltzen dugu. Eta bertan, guk gure gidariaren SMS-a bidalita edota bertako datuak erabiliz, kombinatu egiten ditugu. Gero, erabiltzaileak erabiltzen du eta sistemara konektatzen da enkriptatutako komunikazio baten bidez. Horrez gain, gure adimen artifizialeko sistemak analizatu egiten ditu zeintzuk diren gure ohiko aktibitate horiek. Eta 3 modelo dauzkagu, 3 automodelo. Bata Fuji izenekoa da, autoeko izentzako da. Beste sistema daukaguna Etna da, bertako autoflotentzako, eta Everest sistema eskaintzen diegu banakako edo norbanako gidariei.
Niuki autobox hori alokatu edo saldu egiten diegu, gure erabiltzaile eta urteko lizentziak eskaintzen ditugu, beraien beharretara egokituta. 5 lehiakide dauzkagu munduan zehar, baina ezberdintasun bat ere badaukagu guk, izan ere, une errealeko ekosistema bat eskaintzen dugu, segurtasun sistema bat eskaintzen dugu. Eta badakigu, automobilintzako sistema honek 3.600 milioi dolarreko balioa duela, eta datuzen 5 urteetan 20.000 milioi dolarrera iritsiko da bere kostua, eta guk honen bidez unikornio bat bihurtu nahi dugu, erabiltzailea babestu nahi dugu, erabiltzailearen bizitza hobetu nahi dugu, segurtasuna hobetu nahi dugu. Beraz, zalantzarik eta mugikortasun seguruan nahi baduzue, zatozte gugana. Futuro. Bueno, etorkizuna eta unikornioa, zibersegurtasuna aipatu dira, badago galderarik, badakizue arrisku handiak dauzkagula, eta bertan sistema integratu bat eskaintzen da, aplikazio bat, gure sistema eta gure autoa besteko galderarik bai, bestelanik badaukat bat. Zeintzuk dira zuen bezeroak? Autokonpainiak, flotak edo norbanakoak? Aldatzen ari dira joerak, baina esan diezazueket autoa konbustiokoa edo elektrikoa izan guri ez digula axola. Guk gure bezeroi eskaintzen diogu, ez dakit funtzionatu du, bai? Behar bada osatu dezakezu erantzun hori, bai? Horrez gain, eskaintzen diogu gure zerbitzua, autoflota ezberdinei, segurtasun konpainiei, logistika konpainiei ere, horiek guztiak izan ohi dira gure bezeroak. Sentitzen dugu, baina ez dugu ondo entzuten orain. Bueno, eskerrik asko, galderarik edo bestela koktelera egingo dugu bide. Urrengoari egingo diogu orain bide, urrengo aurkezpena hemen. Penúltima, y vamos a Módena. Azken aurrekoa eta Ferrariren irira goaz Modenara, eta bertan jaiotakoa naiz ni ere, eta berez ilusioz gainezkanago. Hemen, benetan, ez dakit ezagutzen ote duzuen, adituak zaretelako, baina superkapazidorez hitz egingo dugu. Badakizue zer diren superkontentsadore horiek? Bueno, ingenieriak ikasleak, superkapazitor honek zer egiten du? Bueno, modulagarria den modelo eredu bat izango dugu eta Novaken historia entzungo dugu. Bera da konpainia eta Alexandro Fabri daukago gurean. Arratsaldeon. Alessandro dut izena eta Novaketik natoz. Novak Modenako bihotzetik dator, Italiatik, eta gaur energia biltegiratzearen inguruan dakizuen guztia ahaztu eta superkondentsadoren moldagarrien inguruan hitz egin nahi dizueke. Zer den ulertu ahal izateko lehenik esan bateriak maratoi korrikalariak bezalakoak direla, izan ere energia denbora luzean beharko dute, distantzia luziak egiteko horretarako energia dentsitate handia behar dugu eta onartu egin behar dugu superkondentsadoreak sprinterrak dira, aitzitik denbora gutxian dentsitate, intentsitate handia behar dute eta bertan momentuan behar da, eta guk gure asmoa, bateriak eta superkondentsadore hauek batzea izango litzateke energia hau baliatzeko. Eta superkapazitatzaileek duten teknologia honi energia luzerari batzeko. Horretarako, hainbat abantaila dauzkagu aplikazio ezberdinetarako, esate baterako, gure sistemaren volumena murriztu dezakegu, bateria bera murriztu dezakegulako. Horrez gain, gure sistema eraginkorragoa da, izan ere azkar kargatu eta deskargatzen dira superkondentsadore hauek, eta azkenik guk gure baterien estres hori, behar izan hori murriztuz, beren iraunkortasuna luzatu egin dezakegu 150%. Zer aurkitzen dugu guk gure mundu horretan? Badakigu oso handiak diren espazioak bilatu beharko ditugula, eta gainera badakigu egungo superkondentsadoreak arriskutsuak direla, elektrolito likidoa dutelako, eta gelaskatetik ateratzen baldin badea suteak atera daitezke. Novaken guk
superkapazidore berriak sortu ditugu. Erabat solidoak direnak. Solidoak dira izan ere bertako likidoa atera eta material solidoarekin osatzen dugu, horrela ez da ezer isuriko, ez du ezer surik hartuko, eta horrela zelula gelaskak berak segurukoak dira. Eta gainera moldakorrak dira, moldagarri izateak esan nahi du, bertan azalera ezberdinetan sortu ditugulako, eta beraz ez dugu hauek kokatzeko leku berezirik behar autoetan, eta komponente ezberdinetan egin daiteke, bai atzeko lehioan, sabaian edo behekaldean. Eta horrela energia hori erabili. Ongi etorri superkondentsadoren iraultzala. Eskerrik asko. Zorionak, Alessandro. Bravissimo, bravissimo. Bikain egin duzu. Eskerrik asko. Ulertu duzu, ez da? Zoragarria, oso elementu garrantzitsua. Bateria tradizionali gehitzen dio eta Ferrari baten esprinta gehitzeko ahalmena du, gainera moldagarria denez. Geruza oso laua da, sabaian jar daiteke lurrean, baita malkategian ere. Zein dira zuen galderak Alessandrorentzat? Baduzu galderarik? Alessandrorentzako galderarik? Bai, hortxe badugu bat. Non dago galdera? Hortxe. Ciao Alessandro, I want to ask you... Kaixo, Alessandro, galdera bat daukat. Nola orekatu daiteke bateria eta superkapazitore hauen artean? Nola bilatu oreka hori? Badago orekarik benetan nahi dugun performance hori lortu alizateko? Erabileraren araberakoa izango da. Izan ere, gu momentu honetan, kasu ezberdinetan ari gara lanean, batzuetan, erabiltzen da kiloetako autoetan, bertan bateria bukatzen denean guk sistema txiki bat daukagu, superkondentsatore txiki bat gehitzen diogu, eta hau benetan geruza txikia da bateriaren dimentsioarekin konparatzen balin badugu, baina beste batzuetan erabiltzen ditugu azelerazioa lortu ahal izateko, eta bertan geruza edo paka handiagoa da eta volumen gehiago behitu beharko dugu. Baina hala eta guztiz ere bateriaren ondoan txiki geratzen da. Badago beste galderarik? Beste galderarik Alessandrorentzat Modenakoa autodeportiboen edo kirol autoen hiria da Modena, zerbaitegatik izango da. Badago galderarik? Hortxe bat. Badoa mikroa. Nola konparatzen da bere ahalmen gaitasuna superkondentsadorekin? Bueno, gure baliabide honekin bertako dentsitatea hobetzen ahalegintzen gara, baina oraindik ez dugu puntako teknologia hori agortu. Guk errentagarritasuna hobetu nahi dugu, baina areago nahi dugu potentzia dentsitate hori kilobatiotara pasa nahi dugu, kilobatiogramatan edo kilobatio metro kuadradotan, eta horrela metro kuadroko 30 kilobatiotara iristen gara. Eta hori kilogramoekin konparatzen baldin badugu, azkenean badakigu 110 handiagoa dela gutako teknologiarekin konparatzen, baina ez da hain disruptorea momentuz. Eskerrik asko, azken aurkezpena. Dagoeneko zuen sariduna buruan izango duzu behar bada, baina Frantziara jo behar dugu, eta erabaki behar dugu zergatik ez dauden kargako estazioiek nik behar ditudan leku horretan zer egingo dugu. Bueno, honi erantzuteko Voltage proiektua entzungo dugu, Voltage biarekin, eta Eduardo Karlebarisek aurkeztuko digu. Arratsaldeon, Voltageen karga puntuak errazten ditugu gidarientzat eta baita karga puntu operadoreentzat ere. Azken batean, ibilgailu elektrikoak funtsezko irtenbidea dira garraia deskarbonizatzeko, baina kargatzeko azpiegitura handiak behar dituzte, haien mende daude, eta hor arazo bat daukagu. Izan ere, gaur egun karga estazioen 70% dirua galtzen ari dira.
izan ere ez dira behar adina erabiltzen. Horren arrazoia zein da? Kokaleku okerrean daudela. Behar ez diren lekuetan jarri dituzte, eta hori eta mala da. Izan ere, 100.000 eurotik 1.000.000 eurorainoko gastu egiten badugu instalazio horietan arazoa handia da. Baina guk irtenbide bat bilatu dugu. Guk badaukagu software bat adierazten duena non instalatu behar diren etorkizuneko karga estazioiek, non behar diren kargatzeko puntu horiek. Eta horrela ikusten dugu gure erabiltzaileentzako ere eskaria eta eskaera orekatzen ditugu eta azkenean etekin handiagoa lortzen laguntzen diegu. Horretarako zer behar dugu? Datuak, noski. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen dugunean, esate baterako, gu hasi gara dagoeneko datuak biltzen, bertako karga puntuetatik, bertako ibilgailu elektrikoetatik, eta baita bertako datu demografikoekin eta lurraldeko datuekin ere. Gure machine learningeko ereduak erabiliz, horiek gartzen ditugu, eta informazio hori biltzen dugu. Baina hau ez da zientzia fikzioa, ez da magia. Izan ere, guk esaten diegu edo gidatzen ditugu, eta esaten diogu zein diren puntu horiek. Eta horrela, estatuan edo egon beharrekoak dira. Parisen badaukagu bat dagoeneko, eta Normandian ere, bi eskualde horietan hainbat datu daude. Eta Frantziatik ere edatu nahi dugu, eta Italia iparraldean eta Espainiara ere ekarri nahi dugu. Horrez gain, mobilekin lankide bat bilatu nahi dugu gure teknologia areago garatu alizateko. Eskerrik asko, saiatuko naiz zuen galderei gaztelaniaz erantzuten. Saiatu egingo naiz. Gaztelaniaz, oso ondo. Italiera, espainola, frantsesa eta ingelesa, hizkuntza guztia. Galderak Eduardorentzat, nola erabiltzen dira karga puntu horiek? Asko kostatzen da instalazioa eta gero leku okerran egiten ditugu, baina mesedez galdera erraza egin. Zei galdera duzu Eduardorentzat? Lehen galdera, galderak 2, ez dago galderarik Eduardorentzat? Hor badaukagu bat, eskerrik asko, hor daude gure ingenieriak. Horiek ikusten dugu, argi etorri direla. Egunon? Galdera ingelesez edo gaztelaniaz egingo dizut, nahi duzu moduan. Orduan ingelesez egingo dut. Zer uste duzu dela garrantzitsuagoa? Karga puntuak eduki eta bertan kargatzea, edo garrantzitsuagoa da dauzkagun puntuak mantentzea, naiz eta momentu honetan ez duten emaitza onegirik. Galdetuko duzu berriro, horrela ondo uler dezadan? Zer da garrantzitsuagoa? Karga puntuak non jarri jakitea edota dauden horiek mantentzea. Nire ustetan, inbertsio moduan garrantzitsua da karga estazio hauek leku onean instalatzea. Baina gure etekinak hobetu ditzakegu mark-raising bat egin da, marka ondo aztertuta, zaila da, iruditzen zait biak egin ditzkela, bi aukerak direra baliagarriak. Badago beste galderarik? Hor badago beste galdera bat Eduardorentzat. Hor doa mikroa egan. Patioa gurutzatu eta iritsi da. Primeran, zorionak. Zorionak ideiagatik, oso ideia ona da. Baina, zaila iruditzen zait, Espainia mailan jakitea zein den eskuragarri dugun potentzia izan ere, batzuetan ez da erraza kokaleku egokienera beharrezko potentzia hori eramatera eta gainera irisgarritasuna ere ez da erresa, ez delako gasolindegi bat izango edota zona inguruan elektrifikatu gabe dagoelako. Zuen ereduan kontuan hartzen duzu hori, nola jakin eskuragarri duzen potentzia zenbaterainokoa den? Oso galdera ona da. Galdera, bai, da, kontuan hartzen dugu. Beti kontuan hartzen dugu zein den lurraldean eskuragarri dagoen potentzia. Beti ez dugu asmatzen metro kuadro bakoitzeko datuarekin,
baina datu irekiak dira, open data dira, eskuragarri daude, eta horrelakorik ez badugu, energia banatzaileekin lan egiten dugu, kasu honetan Frantzian, eta baita datu geografikoekin ere ikusteko non dagoen parkin edo espaziorik egokiena urrengo instalazio puntua jartzeko. Eskerrik asko, txalo bero bat Eduardorentzat. Lan bikaina. Entzun dituzue 6 finalistak. Bakoitzak buruan izango du bere rankina. Zein lehenengo, zein bigarren, baina sobreak eskatu aurretik. Galdera bat egin nahi nizueke, eta egin nahi diot bertako aditu bat. Hemen daukagu, bertako adituak, eta baliatu behar dugu aukera hau. Eta orain, noxin Omarri deituko diogu, 2 galdera egiteko. Problems, because there are problems. Noxin, hitz egin dezagun orain galderen inguruan. Zeintzuk dira erronkak dena ez aukera izango? Zein arazo dauzkagu? Zein arazori egin behar diogu aurren? Arratsaldeon denoi. Kaixo Antonella. Arrazoi duzu. Europan lantegi asko daude, baina arazo handiak dauzkagu. Izan ere, gaur egun, bertako arazo teknologikoak izan ditugu, gauzak ez dira ondo egin, akastunak izan dira eta onartu egin behar dira, eta baditugu hainbat arazo hornikuntza katea horretan. Baina badakigu arazoek aukerak ekartzen dituztela sarri. Horrek ez du esan nahi, arazoak izateak gauzak ezin du ditzakeenik. Baterien merkatua badakigu gaur egun ez dela jasangarria eta berdea, eta zero emisiotara bide horretan aurrera egin nahi badugu Antonellak esan duen moduan, gaur gauean, bertako hornikuntza kate osoan zentratu behar dugu. Eta batzuk esango dute bai, baina Txinak baditu teknologia merkeak eta baina hori ez da daukagun bakarra, gain finantzatuta dago Txinako eredua, eta behar bada bertan egiten dena ez da guk uste bezainona. Txinako aztarna, karbono aztarna, Europakoa baino asko altuagoa da. Eta beraz, guk lehia horri aurre egin behar diogu. Oraindik ere bateria industriako karrera irabazteko aukera asko zabaltzen ari dira Europan, baina horretarako gako den elementu bat daukagu. Jasangarria den hornikuntza kate bat behar dugu. Eta zero karbona sustatuko duena. Adibide bat. Honekin. Hemen daukadan honekin, denok daukagu olako bat, ez da, kobalto ugari biltzen duena, eta Kongoko Errepublikatik dator bertako hornikuntzarik handiena. Baina, jakin behar dugu, era berean, kobalto mehatze hori eta lan egiten duten asko, 10 urtetik berako aurrak direnak, eta bertan lan egiten duten guretzako kobalto hori erauzten. Hori da nahi dugun eredua? Ez. Inola ere ez, gure hornikuntza kate hori finantzatu behar dugu, bertako sostenigarritasuna sustatu behar dugu, garbia izan behar du, eta ez dugu gure lehiaketa prezioan bakarrik oinarritu behar, horrek ez du zentzurik. Eskerrik asko zure iritziengatik eta kontu garrantzitsu horiek mahai gainean jartzagatik. Giza eskubideekin oso lotuta dagoelako hau guztia, ez bakarrik zero karbonoekin. Giza eskubideak ere babestu behar ditugu. Eskerrik asko zure ekarpenagatik. Eta orain, Laster, aurki iritsiko da gure gutun horiek. Baina aurreko urteetako joerak laburbildu nahi nituzke izan eroso garrantzitsua da. Ikus ditzagun nondik nora doazen joeretako asko batzuk galdu dira eta bastatzuk indartu behar badazken urteetan. Jarriko dizkidazue aurreko edizioetako irabazleak zein izan diren hemen dauzkagu. Oso garrantzitsua izan ere birziklatzearekin hasi ginen. Hau da, imanen hautsa birziklatu nahi izan zen. Iman hauek oso gutxatzaileak dira eta hauek birziklatu egin nahi izan ziren. Eta hori izan zen sari nagusia izan ere, hauts hori lortu nahi zen imanetik hasita. Hori egin dueko magnetek eta hori indartzen ari da orain Gipuzkoan. Watson, ibilgailu elektrikoetarako kargagailu ultra azkar bat zen. Garai hartan zientzia fikzioa zirudien, baina lankidetza
hitzarmen bat dauka Euskal Autonomia Erkidegoko enpresetik. Green Hillek gure transformadoreak berde izatea nahi zuen. Esatetarako kontzertuetan ikusten dituztenak hauek oso kutsatzaileak zirelako eta beraiek generatzaile edo sorgailu berde bat nahi zuten jaialdietarako, esatetarako edo garraio zerbitzuetarako. Eta asko indartzen joan da. Bigarren saria Software as Service entzat izan zen, eta hauek optimizatu egin zituzten bertako garraio publikoko ibilbideak batez ere landa eremuan. Iaz, Esmobriri eman genion saria, bertan baterientzako armairu bat egin zen. Guk deskargatutako bateria sartu eta bertatik kargatutako bat ateratzen zen, eta armairu baten bidez egiten zen. Eta orain ere EAEko enpresa batekin akordioa sinatu dute Batera izeneko enpresarekin. Ez dakit Baterako kideak hemen dauden. Baterak lankidetza esan nahi du, ez da euskaraz, badago kontzeptu hori baino hobeto identifikatzen gaituenik txalo bero bat Baterarentzat. Zorionak lankidetza horrengatik. Eta bigarren saria plataforma bat entzat izan zen, carpoolina edo carsharinga erako plataforma bat. Poligono bereko enpresen artean garraioa parteka dezaten. Eta orain ikus dezagun antezedente edo aurrekari hauek gogoan zer sarituko dugun aurtengoan. Orain bai, ekarri gutunak mesedez, Amaia Fernandez eskatuko diotona ekartzeko. Gracias. Gracias. Eskerrik asko, hementxe dauzkat. Amaia, bigetik dator. Bik bazkide ezinbestekoa da guretzat. Asko laguntzen digu sari hauetan. Zer egiten duzue gure alde? Gabon, Antonella, Ane, gure aldunarekin, aipatzen edo diputatorekin hizketan ari nintzela, esan genuen, nola, hasi ginen sari hauek ematen, eta mupilekin batera sari hauen antolaketan parte hartzen. Bertako batzorde teknikoan egiten dugu lan, eta gure ezagutza ekarri nahi dugu batez ere proiektu teknologiko horiek ebaluatu izateko, eta potentzial handiko proiektuak identifikatu nahi ditugu, horrela hub horretan parte hartu eta gure ekosistemari balioa gehitzeko. Zuk beraz ikuspegi privilegita daukagu, dron baten moduan ikustuzu gure ekosistema horren ibilbidea. Norantz doa gure ekosistema hori? Mugikortasunen sektoreak bizi duen trantsizioak gure ehunean eragin handia du daukan pisuengatik, eta badakigu automobilgintzak pisua duela halaber EAEn, eta egokitu egin behar dugu egoera horretara. Eure lehiakortasuna mantentzeko lagundu egin behar diegu, eta adaptatze horretan ikusten ari gara nola konektagarritasuna edota gidatze autonomoa, jasangarritasuna kontuan hartu behar diren. Oso dinamikoa den sektorean daukagu, berrikuntzarako prest dagoena. Eta hemen daukagu horna adibide, teknologia zentro batetik datorren startup bat daukagu, eta startupak etengabe sortzen ari dira, gure enpresak dibertsifikatzen ari dira. Eta horri esker gure enpresa ehuna anizten ari gara. Kalitatezko eredua sortzen ari dena, enplegua sortzen ari dena, eta talentu erakartzen lagunduko diguna. Nola ez, bai, eta duten horizonte hori lortzen lagungo diguna. Eskerrik asko, Amaia. Zabalditzagun orain gure gutunak. Eta datorrela orain Oltzara, sari banaketan lagunduko didan pertsonari. Eusko Jaurlaritzaren bigarren sari hau, bertako ekonomia eta transformazioko ordunak emango dugu. Jaio nebera igo dadila Oltzara. Second prize. Te lo doy, pesa. Vamos a... Bigarren saria emango dizut. Ireki dezagon bigarren saria. Back belt entzat da. Javier, zatoz. Ese cinturón, la tecnología mod. Hortze daukagu, teknologia gerrikoan beteta. Bertan, baterien presioa kontrolatu ahalko da. Atera argazkiak. ¿Alguien quiere una foto? Ya. Argazkirik bai. Bikain, amaitu dugu argazkiekin. Zorionak. Entregamos el primer. Eta orain lehen saria emango dugu Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu edo aldun nagusia etorriko da saria banatzera. Txalo bero bat Eiderrentzat. Eskerrik asko, Antonella. Nova, Kamot.
Novak irabazi du, goazen Modenara, ibilgailu elektrikoen Ferrarietara. Supercapacitors! Superkondensatzaileak, Bravo! zorionak. Hortxe daude. Moldeagarriak, finak, gure ibilgailua Ferrari bihurtzen dutenak eta sabaian edo zoruan itxatzi daitezkenak. Baita maletategian ere. Bikain. Va. Un momentito con los dos. Orain itxaron pixka bat, zatozte ona bi irabazleak, Javier eta Alessandro, zatozte ona, azken galdera bat egin behar dizuegu eta. Tira, behin saria eskutan daukazuela errazagoa izango da. Azken galdera bat egingo dizuet. Lehenik eta behin, zorionak bikain egin duzue. Txalo bero bat, finalista guztientzat. So just one question for both. Galdera bat. Zein konpainiekin ez didazue izena eman beharrik, baina zein konpainia motarekin egingo zenukete lankidetza hori? Bueno, baterien integrazioan lan egiten duen enpresa batekin, baina bueno, izenak esateko prest nago, bota izen horiek, gustatuko litzaiguke kafekin lan egitea, Fagor Ederlanekin lan egitea, Fagor Ederlan, oso ongi, Mercedesekin lan egitea, baterarekin ere bainoski, Ederbat, bai, izan ere Euskadin aukera ugari daukagu energia biltegiratzeko eta epe luzera gustatuko litzaiguke eta basketbotekin lan egitea ere. Oso ondo, Modenatik munduragoaz. Zein enpresa tipologiarekin egingo zenukete hitzarmena? Zeinekin egin nahi duzu lankidetza? Momentu honetan ekoizpenan lagunduko diguten enpresak bilatzen digu, Zidetekekin harremanetan jarri gara dagoeneko, eta pentsatzen dugu hau bikaina izango dela gure ekoizpena edatzeko eta horrez gain gure produktua garatzeko. Gainera ikusi ditugu, mobileko instalazioak asko gustatu zaizkigu, bikaina iruditu zaigu, bai, badakigu bai. Eta nola ez, zabalik gaude, enpresa berrietara inguru honetan lankidetzan jarduteko atseginez gatoz. Zorionak, bikain, eider. Esango dizkiguzu hitz batzuk gaurko ekitaldi honi itxiera emateko? Bueno, Antonella, tú que tienes mucho sentido del humor, me vas... Antonella, zu humoretsu izaten zara, egobiltzen zara beti, eta utziko diazu txantxa bat egiten, esaten duzu etorkizuna ingenieriena dena, eta lidergo intelektuala ingenierien esku dagoela, baina, bueno, eskerrik asko bizitzen usteagatik. Baina adibide bat erabiliko dut, hemengo adibide bat, lankidetzaren adibidea, hau da, etorkizuna elkarrekin helduko dugu ingenieriak, filosofak, politikariak, mota guztietako, alderdi guztietako pertsonekin izan ere, hanek berak ere irudikatzen zuen 2050 nolakoa izango zen eta nola egingo diogun aurre, eta hor Antonelak esaten zigun 2050 horretan egon nahi lukela, deskarbonizatzeko 2050 horretan, baina ez da egotea hutsa. Guk ekarpena egin nahi diogu etorkizun horri. Eta 2050 deskarbonizatu bat lortu nahi dugu. 2050 bat non ekonomia hobetu ahal izango dugun. Noski giza eskubideak errespetatuz. Eta ekarpen hori egin nahi dugula kontuan izanik, eta kontuan izanik alaber gure bizi proiektuek zentzua dutela, hemen, Foru Aldundian, ingenieria ez naizen arren eta, bueno, aldun nagusi berrian naizen arren, galdera pare bat egingo genituzke. Eta galdera hauek modu partekatuan egin genituen. Hau da, pentsatu genuen, nola egin nahi dugu ekarpena, zer ekarpen egin nahi dugu gure lurraldea deskarbonizatzeko, horrez gain. Kontuan izanik eta Amaiak zioen bezala, automozioaren pisua industrian garrantzitsua den momentu honetan zer ekarpen egin dezakegu ekonomia horri laguntzeko. Eta etorkizuneko erronka hoiei aurre egiteko. Galdera hoiei modu partekatuan erantzun genien, batera elkarrekin. Da sortu genuen mobil poloa, eta aitortu beharra daukat, hasieran geneukan idea, naiz eta oso ona izan zen,
erabat gainditua daukagula, alegia espektatiba guztiak gainditu ditugula. Eta hemen esperantza handiak dauzkagula jarrita, Mubil polo honetan, jende asko hartzen dulako parte, eta nik aitortu nahiko nuke Mubilen bertan lan egiten duen lantaldearen lana eta konpromisoa ikaragarria dalako. Eta aldi berean zuetako bakoitzaren konpromisoa, izan ere zuek badituzutelako bizitza proiektu batzuk zentzua daukatenak eta ekarpena egin nahi diotenak gure herriari. Zergatik sortzen dira sari hauek? Amaia berak ere esaten zuen, sortzen dira sari hauek esaten degulako, bueno, munduan zehar gertatzen ari dena edo, eta han dauden proiektuek ere ekarpena egin diezaiokete gure proiektu honi, eta hemen ikusi dugu Oslo, Turkia, hainbat lekutatik ekarpenak egin dira, eta horiek ere sartu nahiko genituzke gure ekosisteman. Hain justu helburua delako ez 2050ean egotea, baizik eta 2050 horri gutako bakoitzak, gure txikitasunetik, ekarpena egitea. Eta hortaz, diputatu nagusi bezala, niri gelditzen zaidan gauza bakarra esateko da, zuetako bakoitzari, eskerrik asko, benetan. Horrela bai gutako bakoitzaren konpromisoarekin, seguru nago, etorkizun on hori lortuko degula. Antonella, mil gracias como siempre. A ti, Zorionak, enhorabuena. Zorionak bertan parte hartu duzuen denei zuen ekarpena egiteagatik. Gracias. Eskerrik asko, Eider, zero karbono etorkizunean, injustiziarik ez, eta berdintasuna etorkizunean horregon nahi dugu. Eta izteko gogorarazi behar dizuet, 2025ko edizioa bertan dugula, eta dagoeneko proposamenik baldin baduzue, proiekturik aurkeztu nahi baduzue, utzi zuen izena bizenak mobilawards.com webgune horretan. Eta denei jakinaraziko dizuegu noiz aterako dukun deialdi hori. Informazio guztia helaraziko dizuegu. Bihartik aurrera 2025ko edizioari ekingo diogulako. Agurtu orain bai etxetik jarraitu diguten guztiai, streaming bidez jarraitzen diguten eskerrik asko. Eta orain koktelera goaz, baina lehenik esan behar dizuet koktel horretan saiatuko garela zero huella horretara, zero aztarna horretara hurbiltzen. Saiatuko gara, badakigu zaila dela, baina bertan gure koktel horretan dena berrerabilia da edo berrerabilgarria eta bertako materialak eta erabiltako prozesuak, zerbitzuak tokikoak dira. Zero aztarna ez da gaur bertan lortuko dugun zerbait, baina ikasten ari gara bidean goaz. Inkesta bat bideratuko dizuegu, jakingo, ikusiko duzumen aldaketa txiki bat egon dela. Izan ere, aurtengo lehiakideek aukera handiagoa izan dute, egiten duten hori hobeto azaltzeko. Eztabaida oso interesgarria izan da. Eta saria, jaso ala ez, berrikuntzaren aldeko ibilbide hau indartu egin nahi dugu. Eta etorkizunerako urteetarako eta ediziotan ere, hobekuntzak jaso nahi ditugu. Beraz, inkesta horretan jarri zuen proposamenak eta iradokizunik baldin baduzue oso ongi etorria izango da. Eta datorren urtean ikusiko dugu elkar berriro. Eskerrik asko denoi. Gracias. Gracias.